Kaixo eguerdion, talde gorritxoak kopa irabazi ez zuen arren, egindako lanaz harro geratu da. Zaleen batasuna eta jarrera eredugarriak izan direla azpimarratu dute jokalariek. 24.000 zale gorritxo bildu ziren Sevillan Errege Kopako finala ikusteko. Real Madrilen 2 golek talde nafarra finalean bigarren geratzea eragin zuten. Partidaren emaitza 2-1 izanik. Txapeldun ordeak etxean dira honezkero Iruñean. Gaur egingo diete lehenengo harrera arratsaldeko 5etan Iruñeko udaletxean. Bigarrena arratsaldeko 6etan izango da Nafarroako gobernuaren egoitzan. Gorritxoek Europarako sailkatzeko borroka jarraituko dute. Udal eta foru hauteskundeen kanpaina aurreko azken asteburua izan da honakoa eta hainbat ekitaldi politiko jaso dira egunotan. Esaterako, Bilduren ekitaldia Bilboko areatzan. Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiarena izan zen hitzaldi nagusia eta adierazi zuenez, haren alderdiak magia egingo du bozetan. Ni konbentzituta nago. Datorren 28an, gauza bera egingo dugu hainbat herri eta hirietan. Magia egingo dugu berriz ere hainbat eta hainbat herrietan. Eta negar egingo dugu. Zoriontasunak ematen duen negarra. Eta barre egingo dugu, eta besarkatuko gara, eta berriz ere datorren egunean aurrera egingo dugu. Horregaitik, maiatzaren 28an, behekoek irabaziko dute. Behekoek irabazi dute, eta jai herritarra egingo dugu, hainbat eta hainbat tokitan. Aldiz, Andoni Ortuzar EAJko Euskadi Buru Batzarreko presidentea izan da protagonista igande honetan Murgian egindako hauteskunde ekitaldian. Hauteskunde deialdiaren aurrean, mobilizatzearen garrantzia azpimarratu du, bozetan asko dagoela jokoan argudiatuz. Maiatzaren 28an, kontua ez da Sánchez edo Feijóo, Díaz Ayuso edo Bolaños, Yolanda Díaz edo Pablo Iglesias. Maiatzaren 28an, gure gauzak daude jokoan, gure herriak, gure herrialdeak, gure zergak nolakoak izango diren, gure egoitzekin zer gertatuko den, gure kiroldegiak, gure osoetako argiak, gure errepideak, beraz, egun horretan, boto ematera ez doanak jakin dezala hori dena arriskutan jarriko duela. Bestetik, Eneko Goiak Donostiako alkateak hauteskundei begira legegintzaldiaren balantzea egin du naiz irratian. Udal gobernuak ondo egin duelari buruz mintzatu da eta hobetzeko alderdiak ere azaldu ditu. Bueno, legealdi bitxia izan da, legealdi hau. 2 urtetan behintzat bizi izan dugun egoera, espero ez genuen egoera bat izan zen, pandemiaren eskutik, eta horrek egia da, gauza batzuek oztopatu egin ditu da. Azken finean, udadaren indarrak nodabait esateko pandemia horren kudeaketari eta horren eraginerari zuzendu diredako neurri handi batean, ez? Gero pandemiatik irten eta udaren gaia hasi zaigu eta beti badirudi ez ustekoan bizitzen oitu beharko gara da, ez? Hala ere, nik uste legealdiak badantze baikorra izan du da hiriarentzat, ez? Azken asteotan izpide ari da izaten Zubietako erraustegia. Azken albistea da 20 egun baino gehiagoz matxoratuta egon dela eta beraz ez duela elektrizitaterik sortu. Zein bototan dago orain Udane? Apirilaren 14tik Zubietako erraustegia ez dari ez elektrizitaterik ez emisiorik sortzen eta horrek esaten du beste matxura bat izan duela. Jada, hilabete darama ia horrela eta testuinguru honetan amaikari Jose Ignacio Asensiok erraustegiaren arduradunak esan dio matxurak gertatzen direla, baina matxurak edonon izan daitezkela eta horiek konpondu egiten direla eta kito. Dena den uste zuen maiatzaren 4ako berriro ere martxan izango zela errauskailua, baina ekondakinek egunero argitaratzen dituen datutan ikus dezakegu oraindik emisiorik ez elektrizitaterik ez dutela sortu eta beraz oraindik matxurarekin jarraitzen dutela ikus dezagun. Eta borboraldia egitasmoak euskararen auziari modu kolektiboan heldu nahi dio. Bortzirietako euskaltzale mugimenduak prestatu du egitasmoa eta haren egun amaitu zen Bidasoko euskara eta kultura azokarekin batera. Gazte euskaldunen topaketatan arratsaldeko pro
batzar nagusi, musika, bertso, zelai gorria gainezkan, borborraldiak merezi du bai, alako amaiera besta. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Osasuna ondo lehiatu da Errege Kopa irabazteko eta ez du hartu du Real Madrid Sevillan izandako finalean. Baina zuriek irabazi dute titulua. Vinicius eta Rodrigo izan dira gorritxoen amesgaiztoa. Jente guzti ikusioten inor eta ezin eurei kopi eskaini, hor pixkat bera indotez, baina aldi berin zatezun mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinoiaz, uste dute jokalari partio hundi bat indadela, afizinoi demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Kopako bestondoarekin hasi dute astea milaka gorritxo zaletuk. Marea gorriak Sevillako karrikak blaitu zituen. Nafarrandana bero izugarria eta 11 kantu Sevillako ostatu eta karriketan barna. Aunitzek uztailaren 6 ematen zutela zioten. Aunitzek ere Giralda inguruko karrikaren bat Nabarreria plazarekin alderatu zuten. Izan ere, 25.000 zaletu gorritxo, familia, adiskide eta ezagun osasunaren sentimenduekin batu ziren. Kantuan lagun artean bihotza uzkurtuta eta emozioak guztiz bilduta. Gorritxoen memorietan hiltzatuta geratuko den bidaia 11 anekdotarekin. Inoiz antziko ez duten asteburu gogoangarria. Eta partiduari dagokionez, Osasunako 11koa borrokalari aritua zen ere, Real Madridek lehenbiziko gola sartu zuen apenas hasi eta minuto gutira. 57. minutuan Lucas Torrok berdinkataren gol paregabea egin zuen, baina Real Madrilen bigarrenak gorritxoen esperantzak zapuztu zituen. 2-1 irabazi zuen Real Madridek norgehiagoka. Jente guzti ikusioten inor eta ezin eurei kopi eskaini, hor pixkat bera indotez, baina aldi berin zatezun mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinoiaz, uste dute jokalari partio hundi bat indabela, afizinoi demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Porrotaren zapore gazi-gozoarekin gorritxoen bihotzetan Iruñarako buelta. Azken asteotan izpide ari da izaten Zubietako erraustegia. Azken albistea da 20 egun baino gehiagoz matxoratuta egon dela eta beraz ez duela elektrizitaterik sortu ikusi. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik dagoela esan nahi du horrek. 20 egun baino gehiago daramatza horrela. Zubietako erraustegiaren arduradun Jose Ignacio Asensiok 11 esan dio matxurak gertatuko direla, baina leku guztietan gertatzen diren bezala. Matxura konpondu egiten direla eta kito. Era berean gaineratu digun laster izango dela martxan berriro ere. Uste zuen maiatzaren 4an ostegunean hasiko zirela berriro energia sortzen, baina momentuz ez dago hori frogatzen duen daturik. Eguneroek hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta horien balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 orduro ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 20 egun baino gehiagotik balorizazio energetikoa 0 da eta ez da emisiorik sortzen. Aurreko ostiralean osteguneko datuak argitaratu zituzten. Bertan ikus dezakegu 320,20 tona hondakin pretratatu zirela ostegunean, baina elektrizitaterik eta emisiorik sortu gabe. Hori ala Asensiok ostegunerako konponduta izango zela uste bazuen ere, datuak ikusita oraindik matxurak jarraitzen duela esan daiteke.
Horrek esan nahi du momentu zaborra Zubietako instalazioetan pilatzen ari dela, matxura konpondu ezean zabor horrekin zer egingo den jakin gabe. Erraustegiarekin hasi zirenetik beste hainbat akats izan dira bertan. Besteak beste Labe Galdaretan, bi errausketa linatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko goraberekin. Testuinguru honetan, Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitu egin delakoan. Gaiz aldatuta berriz, abiadura handiko trenaren aurkako borrokaren gaurkotasuna aldarrikatu dute Iruñean. Larunbat eguerdian, abiadura handiko trenaren aurkako martxa salatatsua egin zuten Iruñean, 30 urtez AHTA oztopatzen Batu Lurraren alde lelopean. UPNren, Geroa Bairen eta PSNren egoitzen aurretik pasatzen martxa, alderdi hauek proiektuaren defendatzaile sutsuak direla salatzeko. Hogeita hamar urtez, aritu izan gara Euskal Herri guztian HTaren aurka. Iparraldean aspaldi ja borroka hau irabazia daukate, eta orain gu hemen jarraitzen dugu hegoaldean alik eta borrokaren kontra egiten, ez da? Obrak aurrera doaz, baina urte hauetan ez dute azpiegitura gelditu, bukatu ahal izan, eta aurreikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan 10 urte tarratuko luketela oraindikan ere, eta Nafarroan inbertitzen nahi direnen kopuren arabera 30-40 urte, ez? Orduan borrokara batzeko eta borrokan jarraitzeko deialdia egiten diegu euskaldun guztiei. Eta Donostiako tren geltokiarekin ere bada eztabaida. Azken asteotan orain arte izan den tren geltokia eraitsi dute eta sinestezina da Ankora elkartearentzat, Udane. Amorrua, samina eta tristura sentitzen ditu Donostiako balio arkitektonikoaren defentsan jarduten duen Ankora elkarteak hiriburuko tren geltokia iraitsi izanagatik. Erekina bera babes planean sartuta dago eta hori hala baliotsua dela iritzi dio Ankora elkarteak, eta honen aurrean Jaurlaritzatik adierazi dute berreraiki egingo dutela. Elkarteak baina gogoratu du lehen ere mantentzeko hitza eman zuela Jaurlaritzak eta ez duela bete. Edonola, erreplika bat egingo dutela adierazi dute. Gogoratu behar dugu, tren geltoki hau HTaren geltoki berria osatzeko eraitsi dutela, eta Ankora elkarteak uste du errazagoa izan dela eraistea, orain arteko geltoki hau eraistea eta zerotik berreraikitzea metro karratu gehiago izango dituelako eta diru aldetik ere errazagoa izango delako. Entzun dezagun, Eneko Oronoz elkarteko kidea. Guri sinestezina, sorpresa handia izan da. Uste genuen, kasurik txarnetarikoan, fatxada mantenduko zutela, hori zioten behintzat, orain arte. Eta ez genuen, espero, ezin dugu lertu, babes planean babestuta balima dago nolabait baliotsua da, eta horregatik mantendu egin beharko litzateke. Eta, kristona amorrua eta samina eta tristura sentitzen dugu. Eta hegoaldeko Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazioekin jarraitzen du. Maiatzean 3 manifestazio antolatu ditu mugimenduak 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala esartzea eskatzeko. Bestetik, Geroa BGA-ren kaltetuen plataformak aurrezkiak kolpetik erretiratzeko aukera eskatu zuen larunbatean Donostian. Beren prestazioak haiek nahi duten eran berreskuratzeko aukera aldarrikatu dute berriro.
Babestu Gasteiz elkarteak Arana Klinika eraikila zahar egoitza bat izatea eskatu du. Duela hilabete batzuk Espainiako gobernuak iragarri zuenez, Arana Klinika errefuxiatuentzako zentro bat izango zen. Horrek zenbait erreakzio sortu zituen, besteak beste Babestu Gasteiz ekimen horren aurka azaldu zen. Asteburu honetan, 100 pertsona bildu dira Gasteizen eskatuz Arana Klinika mendekotasuna duten pertsonentzako zentro publikoa izatea. Babestu Gasteizek zenbait elkarretaratze egin ostean asteburu honetan manifestazioa antolatu du Gasteizen Arana Klinika mendekotasun dutenen pertsonentzako zentro publiko bat izatea lortzeko. Elkarteak gogораzi du duela 5 urte eskatu zuela eraikina. Horrekin batera Babestu Gasteizek bizi baldintza duinak eskatu ditu. Izan ere, azaldu dutenez, Alzheimerra dutenen pertsonetzako zentro oso egokia ardezakeela Arana Klinikak. Gainera, azpimarratzen duenez, zenbait eraikin daude errefuxiatuentzako zentrorako. Eta Arana, Santiago, Arantzabela, Santa Lucia, Aranbizkarra eta Judimendi, hau da, Arana Klinikaren inguruan dauden auzoak oso zahartuta daudela dio. Eta horregatik, ezinbestekoa ikusten du bertan zahar egoitza publiko bat egitea. 2022an Eusko Jaurlaritzara eraman zuen eskaera, baita Arabako Batzar Nagusietara ere. Hala ere, eskaerak ez zuen aurrera egin. Babestu Gasteiz mendekotasun duten pertsonen elkartea da eta proiektuaren aurkako zenbait elkarretaratze egin ditu azken asteotan. Horrez gain sinadura kanpaina martxan jarri du, 2000 sinadura bildu ditu dagoeneko. Aurreikuspenen arabera 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da Arana Klinika. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadrako azalera. Eta Tolosan osasun publikoaren aldeko manifestazioa egin dute larun batean. 2000 lagun baino gehiago gerturatu dira eskualde osotik eta bertan inoiz egin den mobilizaziorik jendetsuenetakoa izan da. Larun bateko manifestazioari maiatzaren 9ko, 17ko, 23ko eta 29ko elkarteratzeak gehituko zaizkie. Azken bolada hontan gainera Osakidetzako desmantelazioarekin oraindik gehiago okertu egin da. Orain ja ez da bigarren mailakoa, baizik eta 3. mailakoa. Orain esaten digute ospital berri hori egiten denerako 10 urte pasako dila. Aski da, hau ezin da horrela funtzionatu. Ospital berri hori egin arte, aukera ukitzea Ospital Donostia joateko. Altza eskua, jende, altza eskua gora. Hola, hola. Eta 4. urtez jarraian zurrumurruen aurkako maiatza ospatuko da Gasteizen. Udal kanpaina itzuliko da eta honen helburua hiriko bizikidetzan eta aniztasunean herritarrek parte hartzea da. Hori dela eta maiatzean zehar 5 jarduera antolatu dituzte. Gaiz aldatuz, arrantza izango dugu izpide. Izan ere, aurten iaz baino 2 milioi kilo antxoa gehiago deskargatu dira Bizkaia eta Gipuzkoako portuetan. Udanek, konta diguzu.
Iazko 3,9 milioi kiloen aldean, aurten ia 6 milioi kilo antxoa heldu dira Gipuzkoako eta Bizkaiko portuetara. Jaurlaritzak argitaratutako datuen arabera 1,89 euroko batez besteko prezioan heldu da. Berdelaren kasuan berriz, 11,6 milioi kilo heldu dira portu hauetara, baina iazko prezioa baino merkeago. Izan ere kiloko 1,05 euroko batez besteko prezioan heldu da. Entzun dezagun Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagai politikako sailburuorde Bitor Oroz honek eman baititu antxoaren eta berdelaren inguruko azken datuak. Egiten dugun balorazioa oso positiboa da. Iaz garai hontan gutxi gorabehera 3.200 tona zian desemarkatuak, hau da, aurten antxoa gertuago izan dugu, handiagoa izan dugu eta beraz gure flotak gure portuetan desemarkatzeko aprobetxatu du eta esan dezakegu aurtengo datuak oso positibotzat jotzen ditugu. Bestetik, lehenengo Elujar Zientzia Azoka Estim Gipuzkoa ospatu da Tolosan. Elujarrek eta Kutxa Fundazioak antolatuta, Gipuzkoako 10 ikastetxetako 100 gaztek ikasturtean zehar landutako 23 proiektu ikusgai izango dira Tolosako Alondegia plazan. Eta kultura arloan, Niko Vázquez artistak 80ko hamarkadako Bilbo hiria birsortu du adimen artifizialaren bidez. Make Bilbo Grey Again izenpean Bilboko iraganeko atmosfera, grisa eta postindustriala erakusten du sormen lanak. Eta eguneko elkarrizketaren txanda dugu orain. Gaurkoan, Gari Goikoetxea UEMako teknikariarekin egin dugu hitzordua. Efizientzia energetikoa eukiko dugu hizpide, bereziki etxe bizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxe bizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara.
12:30 iritsi berritan heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dago gurekin Gariko Itzgoikoetxea, UEMA, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateko teknikaria, ondo etorri gurera. Eta hasteko justu iragan astean zabaldu zituen Nafarroako Estatistika Institutuak 2021eko euskararen ezagutza datuak, hor, nabarmentzeko edo titularra bazenola ez, azken 10 urteetan 2 puntu egin duen gora ezagutza mailak edo harrera mailak, nola erreparatzen diozue datu hori? Uste dut erakusten duela, Nafarroan batetik bilakaera positiboa dela, baina Euskal Autonomia Erkidegoarekin konparatzen baldin badugu, hazkunde hori nabarmen mantsoagoa dela, ezta? Uste dut oso kontuan izan behar dugula, Nafarroako lege egoera ere nolakoa den, eta bereziki hezkuntzan egoera zein den. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan D eredua da nagusi, batez ere belaunaldi berrietan, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan eta bar. Nafarroan aldiz kontrakoa, Nafarroan badauzkagu oraindik ikasle poltsa oso handia, batez ere eremu euskaldunean eta eremu mistoan G ereduan ikasten dutenak, beraz euskara ikasgai ere ez dutenak. Beraz, belaunaldi berriek euskarari dakarkioten hazkunde hori nabarmen mugatua da Nafarroan. Euskararen legea edo, askoentzaren legea ditzen edioten hori hortxe dago, bereziki zonifikazioan eragina duena, eta honen mantentzeak, eta halako datuak ikusita, talderaketa hori eginda zer arrisku ekarri ditzake, euskararen etorkizunari begira. Daukan arriskoa da nolabait, hazkunde hori nabarmen galgatzen duela, aipatu bezala, bauzkagulako Nafarroako eremurik populatuenetan, alegia, askotan eremuei begiratzen diegunen, eremu euskaldunak iparraldeko zatia handia hartzen du, baina biztanle aldetik eremu euskalduna da txikiena, gaur egun Nafarroako herritar gehienak eremu mistoan eta eremu euskaldunen bizi dira, areago Nafarroako euskaldun gehienak ere euskara ofiziala ez den eremuetan bizi dira. Euskararen ikuspegitik edo ikuspuntu soziolinguistikotik esango nuke eragina handiena daukana nolabait ezagutzaren bidez martxan jarri nahi dugun gurpil hori, alegia belaunaldi berriak euskaldun du, haien ondoren transmisioaren kate hori martxan jar dadila, hor daukagu benetako arazo bat, eta uste dut G ereduaren arazo hori mahai gainean jarria dagoela, Nafarroan orain euskararen plan estrategiko berrian ere gai hori mahai gainean jarri zen, gutxienez planteatuz G eredutik A eredurako salto eman beharko litzatekeela, gutxienez ikasle horiek euskararako eta euskal kulturarako gutxieneko hurbiltze bat izan dezaten, baina badakigu Nafarroako egoera politikoak ere ze arazo eta ze gora bera sortzen dituen euskarari dagokionez, eta oraingoz daukagun egoera hori da Nafarroako ikasle asko eta askok euskara ez dute ikasgai ere. Bai, gainera, gertatzen da, aipatu dugu hezkuntza kasu honetan, Euskaren legea Nafarroan, baina tiraz beste Euskal Herriko beste lurraldetan ere egoera askotan antzekoak ematen dira, izan administrazioak erakitzen dituenak, oin ere bat hezkuntza legea ez da, eta Euskaren bueltan ematen direnak, zer nolako eragina dute halako politika jarrerek Euskarekiko jarreran? Euskararekiko jarreretan esango nuke gorabehera politikoek eragina handia daukatela. Nafarroan bertan ikusi dugu, aurtengo inkesta soziolinguistikoaren emaitzetan Nafarroa oro har hartuta, gero sartuko gara udalerri euskaldunetan, baina Nafarroan oroan hartuta ikusi dugu kontrako jarreretan igoera bat izan dela. Bai, hain justu ere, bagatozenean gobernuan aldaketa politikoa izan zen, aurreko agintaldian, eta hor ikusi genuen nolabait, orain arte euskararekiko aldekotasunik ez, baina kontrako jarrerarik ez zuten sektore batzuek ja agerian kontrako jarrera ere azaldu dutela, eta beraz oreka horretan mugitu beharra daukagu, nolabait nola ekarri jendea euskararen inguruko zera hauetara, eta aldi berean kontrako jarrerak nola ezalizatu, jakinda egoera politiko askotan ez dela euskararen sustapenaren aldekoa, bereziki testu inguru jakin batzuetan. Jarrera bera aipatu dugula, zuek 7. inkesta soziolinguistikoko datuak aztertu dituzue, eremu euskaldunei begira, kasu honetan zer nabarmentzen da gehien? Kasu honetan nabarmenduko genuke, jarrerari dagokionez badaukagula sekulako potentzialitatea udalerri euskaldunetan. Udalerri euskaldunak aipatzerakoan ezagutzari buruzari gara batez ere, erabilerari buruz ere bai, baina jarrerari dagokionez ikusi dugu udalerri euskaldunetan bizi den populazioaren 95% dagoela euskara sustatzearen alde. Beraz hor, badaukagu uste dut indargune oso importante bat, kontrako jarrera azaltzen dutenak 2 dira, beraz kontrako jarrera udalerri euskaldunetan oso bazterrekoa da, eta horrek uste dut orue bat jartzen digula hizkuntza politika aurreratuak eta are aurreratuagoak ere egiteko. Nabarmenduko nuke gainera, jarrerari dagozkion puntu horietan oso adierazle importantea izaten da, herritar horrek euskaraz badakien ala ez. Normalean, euskaldunek aldekotasun handiagoa dute, erdaldunek aldekotasun txikiagoa dute. Hori udalerri euskaldunetan ere gertatzen da, baina uste dut nabarmendu beharrekoa dela, udalerri euskaldunetan bizi diren erdaldunek
gehienek euskara sustatzearen aldeko jarrera azaldu dutela. Beste eremu batzuetako erdaldunek ez bezala. Beraz, uste dut alde horretatik badagoela adostasun handi bat udalerri euskaldunetan euskara sustatzeko politika aurreratuagoak egiteko. Ondorioei erreparatuta ez, joera horrek jarraituko duelakoan. Bai, jarrerari dagokionez, tendentziai esan positiboa duela euskaldunetan, bai? 91 lehenengo inkesta soziolinguistikoa egin zenetik, aldiro euskararen aldeko jarrera horrek gora egin du bai euskaldunetan eta bai euskaraz ez dakiten herritarren artean, beraz, uste dut hor badaukagula aldaketa eta badakigu aldaketa demografiko baten erdian gaudela orantxe, baina aldaketa oraingoz behintzat ikusten ari gara, aldekotasun hori areagotzen ari dela. Eta horrek nolako oinarriak ezarri ditzakez euskara sustatzeko politikei dagokienan, ez? Izan ere agian precedente bezalako zerbait sortu daiteke udalerri konkretu hauetan, gero ez, beste batzuetan gertatzen direnei aurre egiteko edo. Bai, uste dut, udalerri euskaldunek askotan aipatzen dugu ez, motor papera edo traktore paper horri badaukatela, eta jarrerari dagokionez, jarreraren datu hori azkenean ez zaio herritarrari zuzenean galdetzen zu euskararen alde altzaude edo ez, baizik eta esaldi batzuk ematen zaizkie inkestan, eta baiezkoa, ezezkoa eta hortik osatutako tipologia bada. Esate baterako hezkuntza aipatu dugu oraintxe bertan. Gaur egun udalerri euskaldunetan herritar gehienek euskarazko irakaskuntzaren aldeko hautua egiten dute, bai? 91an baziren, elebietako irakaskuntzaren aldea azaltzen ziren herritarrak, gaur egun hezkuntzan esate baterako udalerri euskaldunetan oso hedatua dago hezkuntzan euskarazko hautua egitearen aldeko hori. Berdin, administrazioari dagokionez, herritarrei galdetzen zaie, administrazioan sartzeko, euskaraz jakitearen, zerbitzu euskaraz jasotzeko eskubidearen eta inguruan, horre ere aldekotasuna oso handia da. Beraz, espero dezagun, gainerako eremuetan ere ezagutza zabaldu ala, erabilerak gora egin ala, nolabait gainerako udalerriak ere udalerri euskaldun bilakatzen doazen eran, jarrerak ere egingo duela gero eta alderegoa. Bai, ez. Eta gainera hor, datuak aztertzerakoan eremu euskaldunak eurak, ez, modu ezberdinan aztertituztu, eta hor bai kezka batzuk nausitu zaizkizuela eremu euskaldunenen artean, nolabait esatearen hor zeintzuk dira. Bai, hori da, egia da, UEMak azken urte hauetan askota emai gainen jarri duen errealitate bat, gutxi asko berretxi egin duela inkesta soziolinguistiko honek, ezta? Euskal Herrian nolabait esan da, bi joera orokorre dauzkagu, bai? Inguru erdaldunenetan, batzuetan azkarrago eta bestetan mantxoago, baina euskararen ezagutza gorantzari da. Erabilerak ez du horrenbeste gora egiten egiturazko arazo batzuk dauzkagulako, hori erabilerara eramateko. Aldiz gertatzen ari zaigu euskaldunen dentsitate handiagoa dagoen udalerrietan, horietan tendentzia negatiboak ikusten ari gara, eta egin dugun azterketa honetan ere hori xebera ikusi dugu. Udalerri euskaldunetan ere, nolabait udalerri euskaldunak soilik hartuta ere, bi joera horiek oso nabarmenak dira. Udalerri euskaldunetan erdaldunenak direnak gero eta gorago datoz, bai ezagutzari dagokionez eta bai erabilerari dagokionez. Aldiz, udalerri euskaldunetan euskaldunenak, arnasguneak izendatzen ditugun horiek, horietan ikusten ari gara oraindik ere jaitsiera zantzu nabarmenak daudela, bai. Inkesta honek iradokitzen digu jaitsiera hori moteltzen ari ote den, alegia aurreko hamarkada biekin alderatuta frenatzen edo hasi ote den, gainbera hori, baina oraindik gainbera izaten jarraitzen du. Ez, eta lehen, justu ez, udalerri euskaldunak motore diren hortaz hitz egiten aritu garela, halako joera honek ez, zer ondori izan ditzake edo tira zer arrisku? Bai, ondorioan ikusten du nahiko nabarmen geratzen ari dela nolabaiteko konbergentzia batera goazela. Alegia, arnasguneak erdalduntzen ari zaizkigu, beste udalerri euskaldunak gero eta datu soziolinguistiko hobeak ematen ari dira, eta nolabait konbergentzia baterako joera bai nahiko nabarmen ikusten da, bai. Horrek ondorio gisa, txamponaren bi aldeak dira, ezta? Batzuk euskalduntzen ari zaizkigu, besteak erdalduntzen. Uste dut hor, alderdi batetik, baino gehiagotatik erreparatu behar diegula, bai. Batetik, arnasguneek daukaten garrantziari, batetik garrantzi simbolikoa, euskera normalizatuen eremu horietan dagoelako, eta horrek ikuspegi simboliko batetik ere indar handia daukalako, baina simbolikotik bakarrik, bai? Gaur egun, udalerri euskaldunetan populazioaren gutxiengo bat bizi da, gero eta gutxiago gainera, pisu relatibo galtzen ari dira, euskaldunen artean ere gutxiengoa bizi da udalerri euskaldunetan, gainerako eremuetan zorionez, gero eta euskarazakien jende gehiago dagoelako, baina aldi berean erabilerari begiratzen baldin badiogu, udalerri euskaldunek hor bai benetako pisua badaukate. Zergatik? Iztunen ezaugarriengatik, alde batetik, iztun horiek lehen hizkuntza euskara dutelako, dentsitateak aukera ematen dileko euskaraz egiteko, beraz hor badago ekosistema bat euskararen erabilera errazten duena, eta gaur egun gutxi asko
euskeraz egunerokoa, euskeraz egiten dutenen ia erdiak udalerri euskaldunetan bizi dira. Beraz, alde horretatik uste dut, garrantzia ez dela simbolikoa bakarrik, simbolikoa ere oso importantea izanik ere, baizik eta praktikoa. Euskeraz benetan egiten duten populazioaren zati handi bat, udalerri euskaldunetan bizi dirako. Beraz, honen lako eragina dauka hizkuntza gaitasune ameran, ez da nolako loturak dauden hor? Bai, gaitasunari dagokionez, uste dut importantea dela bereiztea, euskararen ezagutza eta gaitasun erlatibo, alegia. Gaur egun, salbuespenak salbuespen, euskaldun heldu gehienok, umeak aparte utzita elebiduna gara, beraz, gaztelaniaz, frantsesez edo beste hizkuntza batzuetan ere badakigu, eta elebidun garen momentutik aukeraketa bat dago hemen. Aukeraketa izan daiteke inertzia pertsonalen araberakoa, testu inguruak baldintzatua, inguruak baldintzatua eta bar. Autu pertsonalari dagokionez, importantea da gaitasun erlatiboarena. Zu izan zaitezke elebiduna, baina hizkuntza batean erosoago moldatu, beste batean erosoago moldatu. Udalerri euskaldunetan eta bereziki arnasunetan daukagun indargunerik importantena da, udalerri euskaldunetako euskaldun gehienek euskeraz aixiago egiten dutela, gaztelaniaz edo frantsesez baino. Eta horrek berak abia puntu egoki bat jartzen digu erabilera hori errazteari begira. Zehari zaigu gertatzen gainerako eremuetan, bereziki belaunaldi berrietan ari gara salto egiten, euskararen ezagutza nabarmen edatzen ari da, inguru askotan, lehen aipatu dugun bezala ez abiadura berean leku guztietan, baina momentu honetan batez ere belaunaldi berrietan badaukagu jende multzo handi bat, euskara bigarren hizkuntza gisa ikasi duena, erosoago moldatzen dena gaztelaniaz eta frantsesez, eta areago inguruak berak ere horretara eramaten ditu, inguruan euskeraz dakitenak ez direlako denak, mugatua delako euskeraz egiteko aukera bera, eta inguruan ere apenas entzuten delako kasu askotan euskera ugari. Beraz, alde horretatik uste dut gaitasunarena oinarri badela, uztartu behar dena testu inguruarekin eta euskeraz egiteko beste egokiera batekin. Horrez, belaunaldi ezberdinak aipatu dituzula, ez nolako lotura nabarmenak edo agertzen dira ez gaitasuna eta belaunaldien artetik, edo tira ez, agian beste datu batzuek ere ematen dute zer pentsatzeko belaunaldien arteko joeretan. Bai, belaunaldien arteko datu dagokienez, udalerri euskaldunetako joera, oroar, Euskal Herriko joeraren antzekoa da, bai? Zenbat eta gazteago, euskeraz dakitenen ehuneko handiago, eta udalerri euskaldunetan unibertsalizaziotik oso gertu gaude, bai? Inkestak eman dizkigun datuen arabera ehuneko 80 gora dira euskaldunak, 25 urtetik berako populazio hartzen baldin badugu. Eta kontuan izan, inkesta soziolinguistikoaren kasuan 16 urtetik gorako herritarrei buruz ari garela, bai? Zentsuak ematen dizkigu hortik berakoei buruzko datuak, eta oro har joera antzekoa da, bai? Unibertsalizaziora iristen ari gara, horrek berak, lehen aipatu dugun hizkuntza politikari dagokionez, mahai gainean jar ditzaken aukera berriekin eta bilatu beharko ditugun bide berriekin. Adinari dagokionez, esandakoa zenbat eta gazteago euskararen ezagutza handiagoa, adinean goragoa zela berantz egiten du euskararen ezagutzak salbuespen batekin, bai? Adinekoetan pixka bat gora egiten du oraindik, euskararen gainberaren aurretik edo jaiotako populazioa delako. Momentu honetan hutsune nagusia non dago, askotan umeak eta gazteak aipatzen ditugu, inkestako datuek oso argi erakusten digute, momentu honetan hutsune nagusia helduetan daukagu. 50 urte inguruko biztanlerian daukagu hutsune nagusi bat. Eta uste dut, multzo horri oso harretaz begiratu behar digula batetik oso belaunaldi zabala delako. Alegia, guk hartzen ditugunean 15, 24, 35, 35, bai, adintalde horiek egiten ditugunean denak multzo edo neurri bereko barrak egiten ditugu, baina ez da jende kopuru bera bizi, nolabait adintalde bakoitzen. 50, 64 adintartea, oso adintarte zabala da, baby-boom garaian jaiotako umeak ere hor daude besteak beste, adintalde zabala da eta gizartean pisu handikoa. Bai, ikusten baldin badugu, berdintzait, politikariak gizartean itzala handia dutenak, bai, adintalde horretan jende asko dago, beraz, jende asko, eta gizartean eragina handia daukan jendea. Uste dut, hor badaukagula, gazteekin eta umeekin lan egin beharko da noski, baina helduekin ere hasi beharko dugu lanean. Zergatik galdetu ezkero ez horre badituzu identifikatuta arrazoi batzuk talde horretan edo adintarte horretan alaxe alako datuak agertzeko? Ikusi beharko genuke esate baterako euskarazko hezkuntza edatu zenean adintalde horrek zenbateraino hartu zuen nolabaiteko olatu hori, eta ikusi beharko genuke baita ere helduen ikuspegitik begiratuta zenolako indarra daukagun euskaraz ikasi ez duten sektore horiek helduen euskalduntzera ekartzeko, bai? Helduen euskalduntzeak lan handia egin du, baina askotan erabilerari buruz hitz egiterakoan ezagutza bera ere ahaztu egiten zaigu, eta ezagutzan helduen euskalduntzean oraindik inbertsio handia egin behar da herri honetan. Kontu izan, gutxi asko, Euskal Herritarren ehuneko 40-45 erdaldun elebakarrak direla, euskara ez dutela ulertu ere egiten. Eta hoien multzo nagusia ez dago gazteetan eta umeetan, hoien multzo nagusia helduetan dago.
Beraz, transmisioarekin ere honek badu zer ikusirik, horra aparte ez, transmisioare aztertu egin duzuela, zer duzuen nabarmentzeko. Transmisioari dagokionez, uste dut, lorpen batzuk mahai gainean jarri behar direla, bai? Eta lorpen nagusia da, euskeraz dakiten gurasoek euskera transmititzen dutela. Beraz, hori oso orube importantea da, euskeraren etorkizunari dagokionez, eta nabarmendu beharko genukena, eta gure buruari aitortu beharko geniekena, eta Euskal Herritarrei, Euskaldunei aitortu beharko genieken kontua da. Aldi berean, inkesta honetan ikusi duguna da, transmisioaren autu hori testuinguruak ere baldintzatu dezakela. Zer esan nahi dut honekin? Hartzen baldin baditugu euskararen transmisioa nolakoa den gurasoen ezagutzaren arabera, udalerri euskaldunetako datuak, Euskal Herriko datuak baino zertxobait hobeak dira. Alegia, bi gurasoak euskaldunak izan da egiten den transmisioa, edo gurasoetako bat euskalduna eta bestea ez, edo gurasoetako bat euskalduna baina bigarren hizkuntza duena, bai, tipologia guztiak hartzen baldin baditugu, udalerri euskaldunetako transmisio datuak hobeak dira, bai? Zentzua dauka. Testu inguruak zertara bultzatzen du herritar bat, bai? Inguruan euskara asko ikusten baldin badu, nolabait euskara arnasten baldin bada inguruan, horrek berak ere bultzatzen du euskararen transmisioa, bai? Testu ingurua ez baldin bada hain aldekoa, horrek berak transmisioa ere trabatu dezake. Aldi berean, transmisioari dagokionez kontuan izan beharko genuke, euskara ez dakienak euskara apenas transmitituko duela etxean, bai? Jarrera transmititu dezake, eta hori ere oso importantea da, guraso erdaldunek egin dezaketen lan hori, baina kontuan izan behar dugu, transmisioan zenolako arazoak izan ditzakegun gurasoen hizkuntza gaitasunari eta ezagutzari dagokionez. Lehen hizkuntza bezala euskara duena gero erabileran ere ez, argazkia antzeko izango da. Ikusten dugu, erabilerak badaukala lehen hizkuntzarekin lotura bat, nolabait azkenean aldagai hauek denak elkarrekin uztartuta daudelako, bai? Etxean euskara jaso izanak esan nahi du etxean euskaraz egiteko aukera izatea, etxean euskaraz egiteko aukera izateak erabilerak alegia esan nahi du gaitasuna hobetzea, beraz elkarrekin oso lotuta dauden aldagaiak dira, eta lehen hizkuntzari dagokionez, askotan interesa edo harridura sortzen duen gai bat izan ohi da, bai? Nolabait euskararen ezagutza gorantzoa eta euskara lehen hizkuntza dutena gero eta gutxiago dira, bai? Zergatik gertatzen da hori. Hor uste dut, arretaz begiratu behar diegula batez ere belaunaldi berrietan gurasoen tipologia nolakoa den. Esate baterako, gaur bertan Eustatek eman ditu 2022ko jaiotzen inguruko datuak, bai? Erkidegoan 2022an jaiotako umeen ia herenek jatorri atzerritarreko gurasoak zituzten. Beraz, hoiek apenas transmitituko duten euskera, beste hizkuntza batzuk izango dituzte, gaztelania, frantsesa edo dena delako hizkuntzak, bai? Beraz, lehen hizkuntzaren aldagaiak besteak beste horrekin ere badauka lotura, bai? Zein da gurasoen tipologia, zein da azken urteetan jaiotzen ari diren umeek etxean daukaten tipologia, eta beraz, alde horretatik transmisioari ere begiratu beharko diogu, beti ere jakinda, zorionez, euskeraz dakiten gurasoek euskararen transmisioa oso modu nabarmenean egiten dutela. Eta azterketa hau egin da, tiraz, UEMara ere behin gutxi ez, udalerri gehiago batu dira, ez? Zifra bentzat badoa handitzen, ez? Zer, hori, aipatu dituzun kontu guzti hauek aintzat hartuta, zer argazki orokor egin genezake Euskal Herriko egoeraz? Argazki orokorra nolait, udalerri euskaldunei begiratzen baldin badiegu, jaitsiera oso nabarmen batzuetatik gatoz, jaitsieroiek horiek geratzen hasten diren, baina nolabait udalerri euskaldunen barruan dauzkagu oso tipologia diferentetako herriak, bai? Batetik arnasguneak, ingururik euskaldunenak, nun euskera eguneroko hizkuntza sendoa den, horietan gainberak ikusten ari gara, bai? Eta uste dut, UEMak azken urte hauetan mahai gainean jarri duela gai hori, eta badugula, hasi garen bideoiek sakontzeko beharra, arnasgunen gaia problematizatu, eta arnasgunetan gertatzen ari denaren kontziente izan eta politika propioak egiteko beharra, eta aldi berean baduzkagu udalerri euskaldun, gero eta gehiago nolabait udalerri euskaldunen klub horretara iristen ari direnak, ez? Aipatu duzu, azken UEMan sartu diren herriak, Hernani, ez da? Behar bada, populazio handiko udalerri bat, eta pixkanaka gorantz datorrena, bai? Momentu honetan ja, euskaldunen indize 70%ko langa hori gaindituta, baina udalerri euskalduna izan arren, arnasgun ez diren udalerriak, bai? Horietan, gaztelaniak badaukalako egunerokoan presentzia handi bat, kalean presentzia handi bat daukalako, etxeetan ere bai, gure helburua izango da beraz, horiek denak gora ekartzea, eta udalerri euskaldunetarako berariazko politikak egitea. Bai, uste dut, askotan euskararen egoerari buruz hitz egiten dugunean irakurketa orokorrak egiten ditugu, eta beharrezkoa da hori, inkesta soziolinguistikoak esate baterako Euskal Herri osoko argazkia emango digu horki, baina uste dut, horrez gain importante dela tokian tokiko irakurketak, udalerri tipologian araberako irakurketak ere egitea, tendentziak ez direlako berberak leku guztietan,
eta beraz, egoera berbera ezpada, tendentziak ere berberak ezpadira, hizkuntza politiketan ere egokitzapenak egin beharko ditugulako tokian-tokian. Baina alako gaiak agian gizarteratzerako orduan justu ez, Euskaraz gabiltzanean, eremu euskaldunenetan agian asignatura hori ez, pasata bezala uzten dugu herritarrek. Askotan gertatzen zaiguna da, bai, nolabait oso irudi arrosa izan ohi dela, arnasgunei eta udalerri euskaldunei buruz, bai udalerri horietan bertan, eta bai esango nuke beste inguru batzuetan ere, nolabait uste izaten delako inguru horietan euskara salbu dagoela, ez dagoela hizkuntza politika egin beharrik, eta hamarkada hauek erakutsi digute, bai, 2 hamarkadatan, nolabait, biztanleria aldaketa batzuek ekarrita, hirigintzaren boom batek eraginda, gizartean izan diren bestelako aldaketek eraginda, pantailak ere hor dauzkagu, bai, ikusi dugu 2 hamarkadatan, zenolako udolustea gertatu daiteken hainbat udalerritan, bai. Beraz, orain bagaude esango nuke, ikusi beharreko, edo zer gertatzen den ikusi beharreko garai batean, bai. 2021 bateko inkestak erakutsi dugu jaitsiera hori gelditzen ari ote den, baina aldi berean baduzkagu mai gainean erronka oso importante batzuk, udalerri euskaldunei dagokienez esate baterako, momentu honetan, eta lan jaiotzak aipatu ditugunez, badakigu jaiotza kopuruak berantz ari direla, horrek udalerri euskaldun askotan, udalerri txikiak direnez, esan nahi du, zerbitzu publikoak mantentzeko arazoak izan daitezkela, alegia aurrengo urteetan zer gertatuko da udalerri euskaldunetako ikastetxeekin esate baterako. Orain 2 hamarkada antzeko egoeran egon ginen, biztanleria bera egiten hasi zelako, jaiotzarik ez zegoelako, eta hor herri askotan hartu zen autua izan zen, tira, jendea ekarri behar dugu, etxeak egin behar ditugu, eta erakarri behar dugu beste inguru batzuetako jendea. Nolabait, bizi irauteko estrategia bat ere izan zen, bai? Uste dut, erakutsi digula autu horrek, bere onurak izan da ere, hizkuntzaren ikuspegitik badituela bidesari batzuk. Hainbat udalerritan bidesari horiek nabarmenak direlako oraindik ere. Beraz, uste dut, aurrektik gertatutako horrek erakutsi behar digula zein izan behar duen baita ere, aurrera begira gure pausoak nondik nora jo behar duten ez da. Eta uste dut, hor lehentasunetan, hau hizkuntza politikatik haragokoa da, nolabait, udalerri euskaldunetako biztanleek izan behar dutela modua bertan eroso bizitzeko. Udalerri euskaldun horiek izan behar dutela beste inguru batzuek bezain bizigarri. Esan nahi dut, zerbitzu publikoz, azpiegituraz, eta ondo hornituta egongo diren udalerriak izan daitezela, eta belaunaldi berriek, euskeraz gehien egiten duten belaunaldi berri horiek, izan dezatela udalerri horietan bizitzeko aukera. Ez bintzat egia da edo ematen du ez, telebista pizte ditugunean, edo eta periodikoak zabaldu, eta barrak herritarrak badiela konstiente ez, apur bat ataka estuan badela egoera ez, ikusi ditugu justu ez, azken urtean behintzat ez, pila bat mobilizazio izan, edo eragile ezberdinen sorrerak ere ez, apur bat egoera aldatzea bira horrek esperantza denitza, baina tira ez, hortik ere badu. Kezkak mai gainean badaudela, ez? Patu ditugun zerbitzu publikoekin lotuta esate baterako, oraintsu ari gara azterketa bat prestatzen osasun zerbitzuaren egoera nolakoa den, eta ikusi dugu Nafarroan esate baterako udalerri euskaldunetan pediatra falta ikaragarria daukagula. Horrek esan nahi du, zerbitzu publiko horiek udalerrian bertan ematen ez direnak, beste inguru batzuetan ematen direla, eta nolabait herritarrei zerbitzu hori ere mugatu egiten zaiela. Beraz, alde horretatik uste dut, ikusi behar dugu, osasunean esate baterako ze egiturazko arazo ditugun, baina egiturazko arazo horiek nola eragiten duten inguru batean eta bestean, bai? Horrek azkenean herrian gertatzen denak, herriko giroak, herriko egoerak, gorabera demografikoek, herrian gertatzen den horrek azkenean eragin handia daukalako hizkuntzaren egoeran, bai? Askotan zenbakiei buruz ari garelako eta gorabera eta grafiko hau eta beste, baina azkenean pertsonei buruz ari gara hizketan, beraz, gorabera demografiko horiek, jendearen joan etorriek, eragin oso nabarmena daukate hizkuntzaren egoera. Eta bukatzalderaz, hizkuntza politiken beharra ez, agian azpimarratu gu elkarrizketan zehar, hala ere gauza konkretuei begira edo ez, takidan epe laburrago batean behintzat ez, uematik zer da gehien falta motatzen duzuena, edo zer neurri ikusten duzu ez, hartu alko litzatekeela hori, epe labur batean. Uste dut, arestian aipatutako hori ez da nolait, askotan pentsatzen dugu hizkuntza politika euskera sailetatik egindako politika soilik dela, baita hizkuntza politika sail guztietatik egiten da, administrazioko sailetatik, gizarte eragiletatik, alegia euskerarekin edo euskalgintzarekin loturarik ez duten eragiletatik ere egiten da, bai. Uste dut dakoagun erronkarik importantenetako dela zeharkakotasun hori nola jorratuko dugun. Alegia, hezkuntza legearen eztabaida hor dago, eta horrek noski hizkuntzarekin badauka lotura bat. Oraintsu onartu berri da kontsumitzaileen eta erabiltzaileen legea. Horrek hizkuntza politikarekin badauka lotura bat. Landa garapeneko legeak onartu dira oraintsu Eusko Legebiltzarrean, horrek ere hizkuntza politikarekin badauka, bai? Lurralde planak egiten direnean, etxebizitzak egiteko planak egiten direnean, horrek ere lotura estua dauka hizkuntza politikarekin, bai? Nolabait uste dut falta zaigula zeharkakotasun hori benetan
jorratzea, hitzetatik harago meretako zeharkakotasuna kontuan hartzea, eta udalerri euskaldunei dagokienez, udalerri euskaldunen berezitasunak kontuan hartzea, araudi horiek egiten direnean esate baterako, udalerri euskaldunen garapena ere hor zentroan egon dadin, eta irizpide hori ere kontuan har dain. Bai, ez da, hasteko euskarak transbertzala behar duela onartzea. Oso ondo Garikoitz, mila esker, aurrekin tartetxo hau hartzaren, gertutik jarrituko ditugu eskuartean dituzuenak, beraz, horixe mila esker eta hurrengora arte. Eta horrela iritsi gara albistigaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarean daudela eskuragarri. Gero arte ondo izan.